Fate shooting, stai sulla capa stupare.
abertziak tartean, etzen azobe, zietokorako distantzia, eta abertziak los dos grandes. Gaur asteartea, 26 gazte eguna hemen Santioetan, ikusten duzuenez, kuadrillak ari dira montatzen beren mailak, gero badutelako kuadrillen bazkara, ikusten duzue, lan-talan, ez daude guztiz zuzen mailak jarrita, baina, hortxen. Ikusten duzuenez, bestondoari aurre egiten, Elizondoko gazteak, gero ere, ludoteka, badire aurrendako eta gaztendako joku batzuk, horre ibiliko gara, konpartxan eta bar, ikusten pixkat hemen Santioetan ze panorama dagoen gaur astearte honetan. Goizueta, bidean zoa txirikitxarra goizueta, zure baita dena pasatzen da egoki, zubi handiak banatzen zaituzu, zubi handiak ekartzen zaituzu, dena pasatzen da egoki, txirikitxarra egoki, dena pasatzen da egoki, goizueta, iraganeko garaien edertasuna, goizueta, ederragoa izanen gatokizuna, zure izkera eta zure kultura, baserritikan herrira heldura. Hartu, arbasoen oitura zarrak, piztu, gazen barriko izarrak, diamanten goxatzen dira ametsa, elkarrekin alaitzen dira kalentzak, dena pasatzen da egoki, kirrikitarrak agotxi, dena pasatzen da egoki. Goizueta, segi aurrera txirrikitarrak agortzi, goizueta, zure ondoan izanen gaituzu berbi, zazpi onzo, zazpi bioz daupaka, gaztetxearen barrenean bueltaka. Hartu, arbasoen oitura zarrak, piztu, gazen barriko izarrak, diamanten goxatzen dira ametsa, elkarrekin alaitzen dira kalentzak. Mikel Baiarenarekin gaude, bera aditua da silla montatzen. Gateu bizi erdi lanunten. Nintzeren gradu bat, ez? Bai, superiorra. Grado superior? Medio izan zen maila prestatzeana. Eta gustatu zitzaiten. Espezializatu, ez? Mailak edo sillak eta sillen. Bai, ez dakik gaurko entrevistan helburu zer zen pixket esplikatzen hori iten denaz. Bai, ez? Esplikatzen guztu silla bat nola montatzen den, favorez. Bat izut pata biti, eta taka. Nik ez dut kusi ere, osea, zuk egiten duzu velozidade baten kamarak ez duela ongi kaptatzen. Ja, praktikak mateatzu hola solture eta... A ver, bertze bat, Mikel, favorez. Albat duzuin mantxuago, favorez, Mikel, kamarak ongi kaptatzeko. Orden, hartzen duzu silla. Hartu. Hartzen duzu. Buelta eman. Eta taka. Ireki. Aitu barra da, taka aitu. Soratu arte, bertzeaz, kasu jarri eta igual ganetzalea pitoz gaiti. Zu aulkietan aditu bezala, ez dakit, zer behar du aulkion batek? Zer behar duzu ezaren? Ez dakit, ezaugarri behar ditu? Ez dakit, pixke tola definizionaz partituz, lau pata. Lau pata, jartzen irukin izatea problematikoa. Bai, baita lau batu, baina espaldin badire denak luzera berdineko, baita izatea dela pixke jodidua. Bai. Jo, gusten aditua, Bai, total, erranatuten bezala bizi erdi. Siak montatzen. Bizi erdi, gusten datzugu, gainera kusiatzugu pile bat karrituzu, bai, ez da, ja. Azkenean bakotxak egiten du alduena, batzuk hartzen dute pare bat eta jazta, pero... Eta gero, somatzen da ez profesionalak eta... Gu bezalakoak, dozerak agatentu gurek. Bueno, a ber, usten datzugu, patu argu kamara lentan, nola jartzen dituzun, sillak. Zubi handiak ekartzen zaituzu, dena pasatzen da egoki, gitarra egoki, dena pasatzen da
zein da teknika unendako? A ber, Iban, ze teknika erabili duzu, ofizio hau egin alizateko? Bulketu eta punto. Bulketu eta punto, karo, da, kanpinoiek abre fazil bezala, ez? Bulketu eta punto. Bulketu punto marka berri, bulketu eta punto. Bulketu eta punto. Maiak montatzeko marka berri, Bulketu eta punto. Moztu eta punto. Elizondarrek, serio hartzen dute beren lana, osea, liso jarri dute, hau dena. Gainera, erran dute aurten 2 euro ordaindu behar direla, eta beraz, karri dute papera ona. Axularreko papera. Paper ona, baino zeloa txarra arazoetan. Arazoetan daude, hemen gazteak Elizondarrak, baina ikuste ditugu konpontzen, eskerrak Mikel badutela gida, eta, ari da ematen hemen ordenak eta ginduak konpontzeko triskantza hau. Dale, Berti. Ze jokutan naizate, zuek, zertan naizate? Nola funtzionatzen duen? Ez da, ez dakizu. Bota behar duzu, eta erori behar da, puntuazioa ematen duzu. Eta gehien lortzen duenak irabazten du, edo nola da? Bai? Eta ze premio bada? Ez dago premioa. Irabaztea bertzia, ez? A ber, nola iten zuen, norek irabazten duen. Venga, patu biek hor, 1, 2, 3. 1-0, baina justo. Bueno, irabazleak. Ez, irabazlea, zorionak, Eskerrik asko. Puntu batekin, justo. A ber, zutanekin bar dugu, kompetizion. Venga, 1, hostia. Jo, hasi naiz bentajekin. Venga, 1, 2, ja. Urdina garailea, urdina aurretikan, 6. Bueno, sentitzen dute, Ni haitu naiz handiz jokunten eta hortaz zen, A ber, hau zer da, Barça-Madrid. Barça-Madrid da. Zu zer zara, Madrid? Bai. Eta, bai, eta zuen Barçako azate. Eta ahi da irabazten Madrid? Ez, gaur irabazten dut. Zenbat irabaz? 9-2. A ber, nola maten diozun, A ber, kusi bar dut. A ber, haitu pixket, a ber. Barça. Oi, zoketzate sobera haitzen, Hor gelditu da, geldi. Ze parzu da balon horrekin? Alferkerien dago balon hoi, ez du jo estetzeko gogoi. Bota barko diozu diru gehiago edo katxarroa, Bueno, animo, A ber, nork irabazten duen. Aizia,
A ber, ja, galdin bar dugu gurasoren bati, a ber, zertan nahi diren, hemen. Bueno, hau zer da, oke? Bidasoakoa dire, dortoka hoiek, bizketa hundiek, ez? Bai, nik uste handizkoak diren, ez? Eta izurde horiek ez dakit nongoa diren, hemen Elizondongo. Urrundik torri dire, nik uste, urrundik torri dire. Bueno, ze izate, aurrekin torri izate? Bai, gaur egun pasa aurrekin, torri gara, aurren egun euspatzera, izket. Aurre eta gazte. Aurre eta gazte. Horren gero gamarko zate kuadrien bazkali irazuek ere bai. Gero aurrekin ere bai bazkalduko dugu, elkarte batean. Ara, planazo orden, plazo. Eta txaldean berriz buelta. Eta zuek ez zate animetzen saltatzera pixketetan. Ez, bueno, txikiekin hor sartu beharra gara, baina, bueno, hemen ja moldatzen dire bakarrik. Konten egoten dire, hau ikusten dutelik. Arras gustora. Beti esperuan aurren gauzek izeteko. Eskertzen da, ez? Bestetan ere egotea aurrendako eskaintza, bueno, gurasoendako ere bai, pues lasaitasun beda, ja, bada zerrin. Oide, eskertzen da, bai. Helduendako gustatzen zaiku izatea, baina aurrek ere disfrutatu beharra dute. Eta ongi heldude, bai. Eta zuek ze plan imaruzue, zuek, helduen plana. Gaurko plana? Orai bazkalduko dugu, kuadrillan aurrekin, gustora, eta gero atxaldean torriko gara bertze buelta bat matera, gero trikidantz kusiko dugu, bokata bat afaldu eta etxera. Planazo. Hor planazo. Aber dauden, igual gandire, gizurdiak eta ganen dire, ez dakigu, torri barko zatezite, atxaldean igual, ez dakit, atxaldean ikuste goin diren ratoiska bat gehiago. Haundie dire, mantxo mugitzen dire horiek, seguro. Ongi pastu, mil esker. Mile. Bueno, hau, puztu duzue birikekin, ez? Pentsatzen dut, pulmon. Bai, noski, pues hemen etorri gara goizan, eta putz egin, eta jazta, gau guztia ipinita montatuta. Eta norbait atzean dago orain, ez? Segitzen buztutzen, kanbioka egoten bai, ordu oro gutxi gora bera, egiten dugu aldaketa eta dena listo. Aber teknika, nola den? Ba, lehenengo aire hartu eta gero... Ogeletik? Bai, eta gero putz egin. Bota beharko da bastante ona. Bueno, ze etortzen zarete zuek hau montatzera, aurrendako, eta... Bai, pixka bat, egun pasa, eta badaukagu parkea orain goizean, pare bat ordu eta arratsaldean beste pare bat ordu, eta jazta, festa baldin badira. Hori da. Zuena da justo hau edo denak montatzen dut? Guztia, bai, egiten dugu, parkea handia, eta hori, txikiak ongi basatzeko, baita ere gurasoak lasaiago egoteko, eta hori, festa baita ere alaitzeko. Zein izaten da gehien arrakasta duen katxarroa? Ideiarik ez. Zuri gehien gustatzen zaizu? Niri? Berda saltoa, badaukagu hor, salto bat, dela, pare bat metro bat ditu, eta oso divertigarria da. Ikusten badu Matxarik igual kontratatuko du, ez dakigu, Bastan Aventura Park. Bueno, eta orden ertentzionen arrakasta gehien duena, igual hangoa edo, saltoa? Gutxi gora bera guztiok, arrakasta Azten dire batean eta joaten dire mugitzen, Bai, hori beti. Eta gurasoak animatzen dira? Bueno, a ber, gaur ez dago ekarri, baina beste egun batzuetan badaukagu nola haundientzako beste pozgarri bat, eta batzuetan, guraso baten bat sartzen da, bai. Hori zer da, terraza bat kafe batzuekin, ez? Hori da, haiendako berena. Pues, ojalá, guretzako baita ere ondo gongo litzateke, Karriko izugu kafe bat, gero. Bueno, gozatu, mil esker. Zuei, venga, gero arte. Bueno, hemen duzue Bertiz Aventura Park, Baztango animalia tipikoekin, ikusten duzen bezala, jirafak, zebrak, su egorri bete do izanen da, eta elefante bat tipikoak, hemen Bertizen badirenak. Eta, tirolinak, hor daude tirolinak, Matxari sugerentzia bat, hau niri duritzen zai seguruago, botatzen zatea, mildegitik, ez dakize, ze arrisku klase da, bira, hemen dena koltxau, nik hau ikusten dut seguruago, Bueno, a ber, zuek, nona izate montatzen zuek? Montatu zate batean? Ez, oraindik ez, ari igera, Erabakitzen? Bai. Eta zein gustatzen zaizu? A ber, hola begiratuta, zein iduritzen zaizu erakargarriena? Zoologikoa. Ni zoologikoa. Zu zoologikora eta zu nora? Ez dakit. Ez dakizu. Pues, venga, lasterka, batera. Nola duzu izena? Iker. Zu ere bai?
ez? Nor gehiago jokatzen da futbolean? Zu, nola duzu izena? Ander. Venga, Iker Anderren kontra. Ni neutkusi tiro bat, Iker Anderren kontra, venga. Bueno, ja zei diren Andreokek hemen, zeizate, beiretzen, Jartulien, norekin torri izate, edo kustera. ni Lobekin, bai. Eta non dire oraitzen, galdutu zuen? Kontrolpian da. Kontrolpean, handi Bai, baitere. bai. Zein da gehien maite dutena, Ilobek, ze toki? Denetaik, salto eta txirristak eta denetaik. Eta zuek grada maiteena, ez? Zuek hau, harri gogorra. Eta kusi eta uren hor da, ez dugu inor zautzen ja. Hor da izateko irikian pixketa ber. Ilobak, dugunok, pues, bai, antzatik nik uste arenan semia den, ero horren semia den, ero... Inspekziona izate egiten, a ber. Rekonozimiento. Hoi da, rekonozimiento. A ber, dena ongi dago maztan edo, por si acaso, bueno. Eta kontent hortzen dira Ilobak? Bai. Adot, etortzen zaitena Kantabriatik badut bat hemen. Eta tortzena gustora unez. Bai. Errandakute, hoi dela bertizeko basua, horkoa hoi. Bueno, erraindet gero. Izan daiteke, bai. Eta orden zuek tertulia pixket, eta gero bazkaltzera. Bai, utxeina dugu, Atxaldian berriz haste.
Ostra, planazo baduzu orden. Bueno, pues gozatu, Mil esker, zuek ere bai. Bueno, hau zer da? Futbol tiratxinas. Pues ez dakigu, baina, oie, gaude hemen borroka batean. Nola du izena jokunek? Ez dakigu? Ez dakigu. Gu bai futbol tiratxinas ez deitzen diogu. Futbol tiratxinas. Baina ez dakitola den. Baina hemen gaude, ez da. Baina da komplikatu, hemen hartu, bota, horrat. Gu finkatutugu gure arauak, ez dakigu Bada penalti. Penalti ez, badugu 3 jaurtiketa. Sartzen baduzu, nola kontatu? 3 jartiketa eta, aunque sartuta saiatu behar da, 10 hartio jartiketa sartzen. Baina, bueno, hori dire gure arauak, Nahi gustatzen zaizki, A ber, nola egiten duzun, A ber, nire kontra. Gu biek zure. Ni berakin. Ui, igual me cambio de equipo, Ongi, adituak. Nafarroko txapeldunak. Ez datzut deskonzentratu nahi, ikusten datzut arron konzentratue. Zertan nahi zela, zein bar da hemen jokunten? Sartu behar da pilotak azul-azulan, gorri hemen. Bakoitxe bere koloria. Eta komplikatu da. A ber nola egiten duzun, ikusi behar dugu. Baina zara rontona. Bueno, utzi behar dugu, dago konzentratu, Lortzen baduzu, xaloak maten datzu txupatxuz bat,